Errepidez bidaiatu behar baduzu, Nafarroako trafiko zuzendaritzak bide segurtasuneko aholku hauek gogorarazten dizkizu. Saihestu beharrezkoak ez diren joan etorriak eta erabili garraio publikoa ahal den guztietan. Abiatu aurretik, jakinarazi norbaiti zure helmuga, ibilbidea eta aurreikusitako iritsiera ordua. Horrez gain, kontsultatu errepideen egoera eta eguraldiaren iragarpena. Zure ibilgailua erabiltzen baduzu, eraman neguko gurpilak edo kateak, pala, soka eta linterna, tanga beteta, mugikorra kargatuta, arropa beroa, janari pixka bat eta ura. Eta nahitaezko segurtasun elementuak. Ez aurreratu, elurra kentzeko makinak eta larrialdietarako ibilgailuak bidean lanean ari direnean. Hartu autobidea edo errepide nagusiak eta saiatu norbaitekin joaten. Bidaiatu egunez. Gauez, zailagoa da errepideko arriskuei antzematea. Neguak ez zaitzela errepidean ustekabean harrapatu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.